bizitu duguna denek 8 hilabetez, da jendeak atxarean ez gira, bai, algar ezagutzen gira, mena hor bizitu gira, 8 hilabetez, elgarrekin bizitu gira, ikasi dugu, gauza, eta hori da abehaztasun bat. Erian dako, gehuan dago, pentsatzen dute bai, gehuan jendeak nula ikusteko maneak eta bizitzeko maneak eta iruztasun bat errian dako, hori ba, siguro. Pastorala 4 ordu irauten dituen herri antzerkia da, dena bertsoz aurkezten da. Hasiera, korapiloa eta bukaera. Musikaz, dantzaz eta kantuz aurkezten dute pertsonaiek. Honako honetan, telesforok idatzitako hainbat abesti ere aurkezten dira. Itziarren semea, txikia, lepoan hartu eta abar. Musika ederrak badira, urtero musika berriak sortzen dira, eta dantza berri bate bai egin dute, hor musika berri batetan, oso kontemporain den gauza bat, hoi berrikuntza bat da, eta gero urtero egiten ditugu kantu berriak ere bai. Hor baziren 6 kantu montzonenak, bena beste 6 badira, idatziak hor eginik pastoral horrentako, eta bai ahaire berriak, bai hitzak ere bai berriak baitira. Usatiak gira entzutea montzonen kantuak, pantsoa eta peiok emanik, eta hor korroek emanik beste manera batetan emani dira, eta jendeak ikusten aldu ere bai, nola zer indar zuen montzonen kantuak ere bai. Musikariak Xuberotara dira, bai. Badira bat edo beste Laraineko, bena gehienak Xuberotara tira eta urtero egiten dute, pastoraletan parte hartzen dute. Ni hor salatu baino nahiago durrila, adroegorik talke bagin eskatila, espetxetik jarrikan joan etzaio gila, magin eskatila, hori gotmotila, ni hor salatu baino nahiago durrila. Dantza, egin dute dantza berri bat, eta herri bakotxak Xuberoan badu be dantza taldia. Eta urtotan ari dira lanian. Eta hor agertzen dira dantzari oberenak, eta dantza da lan handiena da. Dantzaria ez zira izaten ahal, hola 6 hilabetez. Ez da posible. Ordian dantzariak ari dira lanian badu urte ari direla. Zen eta Xuberoko dantzak oso zaila dira. Eta hor behar dira dantzariak urte zomait lehen, eta gero azken urtean koreografia berriak eta egiten dituzte, bena puntuak eta ikasik dira lehen. Eta kantan aitzeko, pixka bat xuxen kantatzen bada posible da. Kantatzea 6 hilabetez ikasi eta gero koroaren eramaidiak ontzen ditu kantariak. Bena dantzariak behar du urte asko, bai, hori da. Arropak eta badugu Lajainean hori dira 20 urte Salvador pastorala egin zen, eta diru pixka bat egin zen, eta ordian gauza bat ekarri zuen kultura aldetik Larainen behar gunela muldatu gazteak euskal aldetik eta hola gauzak egin, eta arropak egin zuten dantzaria hori bezala, hori dira 20 urte baditugu, eta bada dantza talde bat Larainen, badira 30 dantzari txikitik handieta, eta arropa horiek eginik zien.
mena egun aktore izatez, behar izan dugu beste ajopa egin, erriko dendaiekin igan dute Kristo denbora gauaz, denentako, eta bai, izan da lan asko. Hitzindar hitzeraiteko abertzalen diari altxa dezagun Euskadi beti güdükak güdari Zumalakaregi zerzer Santa Cruz agire zertzien Horrain bardin da gazten Üsadi da üskaldunen Argalla etxe barrieta Üskaldun zerbitxariak Ola garai mendizabal, denak ziren güdariak. Siberuan guk hori badugu, pastola gauza importanta da, kulturaldetik eta zen eta aldugu jakasten eria, da teatro bat, mena oer zabalik, aizatakzun bat, ez da lan bat. Amatorea da eta gust hartzen dugu. Eta prefosta pastola batek bibilkatzen dute, jendeak, txikitik dena adin osoak. Eta hoi da urte batez nik uste gauza azkarra eta ona egiten du. Horai pastorala Bergaran azkena, bin txiki bat nunbait, mena plaza handi bat Bergarako udalako mitik egin dutena hor plaza handi batek lan eginen dugu pastorala eta hobikienetik. Xuberroan bada gauza bat, idazten duzularik pastoral bat, jendeak jakiten du, idatzi duzula pastoral bat, edo bestelan proposatzen duzu, proposatzen duzu herri bati, badakizularik pastoral bat nahi dutela eskendu, eta herritarek onartzen dute edo ez dute onartzen zure historia. Badira zoin aldiz bi pastoral edo 3 presentatzen direnak, hor hartzen dute bat. Edo bestelan, beste manera bate bai, bada, herri batek galdera egiten du idazle bati, guk nahi genuke historia hoi eta idazliak idazten du eta autua hola eginita. Ena, Xuberroan, jakin behar da, oai, pastoralak post urte aitzinetik denak finkaturik direla. Eta lemak eta denak autu eginita, zer emanen duten. Gero, aktoreak hasiko dira lanian urte hasieran. Egun hemen gaur emaitia pastoala hemen güntako lasgar important da. Eman dutugu bigala rainen zinez importantien güntako, herri emaizen. Mena uste dit Bergara enetako lau aldiz izuna eta bigaren herria bezala dela ukendudan hartu gutien manian harremanak ukenduguna aitzineko mehaiki, oaiko mehaiki, Monzonen fundazioneko lehendakaieki egiazki harreman huneli batetan sartukia eta hoi zinez important da. Eta uste dit hora algarrek pastoal hauk eginen duene, aitzina junen gen pentsatzen hit harremanetan gehuentakoe. Eiuaren itzala da enekanatu ikusi gabetarik ez nian galtatu banuke ez dakuia sendimen bekatu argina bareltzia
ezin ezeztatu. Abertzalegoari eman dut bizia, hortaz izanen sari gehiel estaldia. Aitarren aitzinia, aipatuz herria, zertatearen nene, gaur erabakia. Hanerranen dut zehalkegari, azkarraren legia zuinden asegari, bena espaldin bada, ni hure paikari, utziren dut borroka, hortan lagunari. Adio abertzale, handi txipiari, ezarri dut makila bidian ageri, berriz ardezazien ene ordezkari, izan dadin euskadi bihar sustagarri.